Denboraren independentea den Schrödingeren ekuazioaren ebazpenaren ikustarazpena aztertuko dugu. Zer esan nahi duen honek? Ba, denboraren independentea den Schrödingeren ekuazioa grafikoki aztertu eta kualitatiboki bada ere uin funtzioaren formaren inguruko ondorioak atera ditzakegula. Hori da honek esan nahi duena. Zer esanik ez, dana kualitatiboa izango da. Hortik ezin izango dugu ondorio kuantitatiboak atera. Eta uin funtzioak izango duen magnitudea zenbateko izango den. Baina bai atera ditzakegula ondorioak oso erabilgarriak izango direnak eta baita ondorio potenteak ere. Bueno, lehenengo eta behin. Gora ezagun, zein den, denboran independentea den Schrödingeren ekuazioa, azken finean, laburrean jarrita dira Hamiltondarren autofuntzioak betetzen duten ekuazioa. Hau da. Eta Hamiltondarrari dagokion energia zinetik energia potentzialekin ordezkatzen badugu, hau zera dugu -h barra zati 2m, ziren x-eiko bigarren derivatua, gehi energia potentziala psi, da berdin energiaren balioa, autobalioa, bide psi. Eta hau bestera batean ikusita egin dezakeguna da, hementxe, askatu egin dezakegu eta atera zein den uin funtzioen bigarren derivatuak betetzen duen ekuazioa. Hau, da berdin, 2m zati h barra karratu v minus e bider psi. Beraz, honek ematen digu uin funtzioaren konkabitatearen informazioa. Uin funtzioaren konkabitatea honen berdina dugu. Ze ondorioak atera ditzakegu honetatik? Lehenengo eta behin, uin funtzioaren ezaugarri orokorrak aipatuko ditugu. Bete behar dituen ezaugarri orokorrak aipatuko ditugu. Lehenengo, daukagu interpretazio probabilistikoa dela eta, orduan, uin funtzioak modularen karratua mugatua egon behar du bere integrala. Bete behar da uin funtzioaren modularen karratua berdin bat izan behar du, normalizatuta badago, mugatu izan behar da. Hau da, horrek ze esan nahi du, honek badauka limite batzuk, hau da, uin funtzioaren modularen karratua integragarria izan behar dela, eta horren ondorioz, adibidez, bai x minus infinitua eta infinituetan, derrigorrez, bai x minus eta infinituetan, uin funtzioa derrigorrez zerorantz joan behar du. Ze bestela, ez da betetzen, ez da beteko hause. Beraz, hau metik ateratzen dugu lehenengoa. Hau da, uin funtzio infinituan ez zindoa, infinitorantz edo zenbaki baterantz joan, ze bestela ez da integragarria izango. Uste dugu lehenengo ezaugarria. Gero bestaletik, zera dugu? Bigarren derivatua ondo portatu behar dela. Eta existitu egin behar dela. Hau da, hementxe daukagun energia potentziala, infinituak ez baditu edo horrelakoak. Horrek esan nahi du, existitzeko, bai uin funtzioak eta bere lehenengo derivatuak, ezaugarri batzuk bete behar ditu. Hau da, bai uin funtzioak, psi, eta bere lehenengo derivatua, ezaugarri batzuk bete behar ditu. Zeintzuk dira ezaugarri horiek? Adibidez, finituak izatea lehenengoa. Finituak izan behar dira. Hori lehena. Ze, uin funtzioa ez bada finitoa, mentxe infinitu bat izango dugu, eta orduan, normalean, bigarren derivatua ere infinitu bat, beraz, txarto portatuko litzateke, hori lehenengoa. Gero, nahi dugu ere, balio bakarrekoa izatea, ez dauka zentzurik, ez? Balio bakarrekoa, balio izatea, ez? Orduan, dentsitate probabilitatea zein izango litzateke, ez luke zentzurik izango, ez? Eta, nola ez?
gero deribagarriak izateko nahi duguna da, hirugarren ezaugarri bat jarriko dugu jarraitua izatea. Orduan, horiek dira jarraitua izatea. Horiek dira hiru ezaugarri horiek oso importantea, bai uin funtzioa eta deribatua bete behar dituen hiru ezaugarri horiek, normalean bete behar dituen hiru ezaugarri hauek, ez? Oda, uin funtzioa finitua, bario bakarrekoa eta jarraitu izatea hori ezinbestekoa da. Gero, kasu estremo batzuetan, kasu estremoekin esan edut, energia potentziala infinitora joaten bada. Kasu horretan, gerta daiteke lehenengo deribatua, adibidez, lehenengo deribatua lehenengo deribatua jarraitua ez izatea, bai? Eta hori da adibidez gertatzen dana, potentzial osin infinituetan. Ertzetan, lehenengo deribatua ez da jarraitua. Goratzen baduzu hortxe piko bat daukate, uin funtzio piko bat daukate ertzetan. Baina hori dira kasu oso estremoetan nolabait, zeren eta potentzia osin infinituetan, eskerreko eta potentzia osinaren bi alboetan energia potentziala infinitu egiten da. Eta horrek egiten du uin funtzioen deribatua kasu honetan txarto portatzea, ez? Baina beste edozein kasu batean olakoak ditugu. Orduan, hementxe daukagun ekuazio hau beste era batean ikusita, ematen diguna da konkabitatearen neurria eta ikurra. Eta honek duen ikurraen arabera, izan daiteke aurra edo ganbila. Bi hauen arteko biderkadura positiboa bada, izango dugu aurra. Eta negatiboa bada, hau da, bi hauen arteko biderkadura hau guzti hauze, positiboa bada, orduan uin funtzioa aurra izango dugu. Aldiz, hau negatiboa ateratzen bazaigu, ganbila izango dugu. Eta hortaz gain, bigarren deribatuaren magnitudea. Eta, karo, zenbat eta, bi uin funtzio irudikatuko ditut hemen. Bi uin funtzio irudikatu ditut. Hau, ertzak jarriko ditut, hau da, ertzak eta hemen, pixka bat okertu eta atera zait. Bi uin funtzio aukeratuko dut. Lehena, hauze, alako, zentratuta, alako gauza bat. Eta beste kolore batekin, oszilazio gehiago daukan beste bat. Galdera da, normalean, zein kasutan izango dugu bigarren deribatua handiagoa, oszilazio gehiago duenean ala leunagoa denean. Leunago denean, bigarren deribatua txikiagoa dugu. Eta estuago dugun beste uin funtzio batean, bigarren deribatuak handiagoak ditugu, bai? Orduan, hau badugu pixka bat psi bat, eta hause badugu psi bi, orokorrean, esan genezake, psi baten bigarren deribatuak, psi birenak baino txikiagoak direla. Hori importantea da, batez ere gero gauzak aztertzeko. Eta, karo, handiago txikiagoak izango ditugu, zeren arabera, hementxe daukagun magnituden arabera. Zenbat eta energia V eta eren arteko aldea handiago izan, normalean, bigarren deribatuak ere handiagoak izango ditugu, eta horrek esan nahi du, alako oszilazio gehiago printzipioz, alako estuagoa izango genukela, ez? Orduan, hainbat informazio geometrikoa atera ezakegu uin funtzio honetatik, zer esanik ez, bai E eta energia potentzialaren araberakoa izango du. Eta orduan, hurrengoetan egingo duguna izango da, aztertuko dugu energia potentzialaren kasu bat, eta aterako ditugu ondorio geometriko batzuk ekuazio honetatik abiatuta.